Oso aspertuta nago, zer egin ahal dugu? Ni ere oso aspertuta nago, baina ez dakit zer egin ahal dugun. Ideia bat daukat, jolas batera jolastu ahal dugu. Ondo iruditzen zait, nik aukeratuko dut. Jolas honetara ez dugu inoiz jolastu, probatuko dugu. Hau oso zaharra da, ez dakigu nola jolasten den. Instrukzioak bilatuko ditut. Geldi, zer da hori? Nota bat dirudi, irakurri. Kaixo biloba maitia, banekien momentu hau ailegatuko zela. Horretarako Las Carraseko Atletiken jokalari ohiarekin hitz egin behar duzue. Honek sekretua jakiteko pista handi bat emango dizue. Zutaz fidatzen naiz eta espero dut lagun onak aurkitzeak abentura guzti hauek elkarrekin bizitzeko. Aitite Jose. Nire aititek zeozergatik idatzi zuen, baina zer egin behar dut? Lagunduko didazue? Bai, lagunduko dizugu, baina gaurkoz nahiko izan da, bihar atarian geratuko gara misterio hau deskubritzeko. Bai. Bai. Ondo iruditzen zait. Ez guztiok gaude. Ez, Xiroen falta da. Banator, banator! Badakizue nor izan den? Hemen bizi da eta Atletiken jokalari ohia da. Badakit, Asier del Horno, Karlaren aita, goazen beraien etxera. Goaz! Goaz. Aupa, zergatik zaudete hemen? Zure aitari galdera batzuk egin ahal dizkiogu. Noski. Aita ben. Apa, kaixo. Tenemos una pregunta para ti, ¿nos puedes ayudar? Claro, ¿Sabes algo de esta carta? sí. Entonces, ¿conocías a mi aitite? Sí, éramos amigos. Apa, esto es lo que tenía para vosotros. Y Gracias. mucha suerte, a ver si encontráis Vale. en la búsqueda todo lo que necesitáis, ¿vale? Muchas gracias. Vale. Agur. Bihar plazan geratuko gara. Ados. ¿Cómo recuerdas tus inicios en Athletic Club? Pues mira, yo empecé en Lezama con 10 años, cuando tenía 10, y pasé toda la fase de 10 años hasta que llegué a 20. Cuando tuve 20 ya, tuve la oportunidad de subir al Atleti, al primer equipo, y ahí estar 4 años. O sea, los inicios fueron con 10. Estuve jugando en el Gallarta un año antes, con 9, 10, y ya ahí ya empecé a ir a Lezama y me fichó el Atleti. ¿Cuál fue tu partido más especial con el Athletic? Hombre, el primero siempre es especial, pero sin ninguna duda al final, el día del Madrid o día del Barça, cuando más gente hay en San Mamés, son los días más especiales y como más o menos el Madrid también se me dio bien, era un día, digamos, del año clave para que todo el mundo tenía ganas de que llegase ese partido. Así que Atleti Madrid, yo creo que sin ninguna duda son los partidos, no mío, yo creo que en general de la mayoría de jugadores del Atleti. ¿Cómo viviste tu debut con el Atleti? Pues yo creo que fue el único día que he estado realmente nervioso para jugar un partido. Bueno, fue Deportivo La Coruña Atleti de Bilbao, el año 2000, que justo el Depor había ganado la liga también. Ellos celebraban que habían sido campeones y me tocó jugar en Riazor. Y la verdad que pues 2 o 3 días antes ya más o menos ves que puede llegar el momento de jugar y la verdad que esos 2, 3 días y durante el partido fue de los pocos partidos que realmente no disfruté de los nervios. Pero bueno, al final siempre te queda el recuerdo del debut. Pero fue, digamos, el día que más nervioso estaba sin ninguna duda, el día del debut. ¿A qué compañero recuerdas con especial cariño? A ver, todo el mundo cree o dice también, pues Yeste, ¿no? Fran Yeste siempre ha sido, digamos, éramos un ekarre, ¿no? El vestuario, pero el proceso de haber llegado hasta el Atleti, porque yo a Fran le conozco casi llegando al Atleti ya, cuando ya somos un poco más mayores. Y al final, todo el proceso de categorías inferiores, al final he tenido muchísimos compañeros, por ejemplo, como Borja Basagoiti, que también estuvo en el Instituto de Gallarta, íbamos juntos a entrenar, teníamos que ir en el autobús juntos hora y media para ir a entrenar después del Instituto de Gallarta, a volver otra vez, y al final eran tantas horas y éramos tan jóvenes que al final el recuerdo de jugador que he tenido pues es él, ¿no? Pero luego, digamos, ya a más alto nivel en el Atleti, pues sí que era Fran Yeste. Pero con Borja Basagoiti es con el que más tiempo he pasado sin ninguna duda. De las 8 de la mañana hasta las 11 de la noche. Instituto todo el día y luego hasta toda la tarde juntos. Así que yo creo que Borja Basagoiti, sin ninguna duda, es digamos, el compañero más especial que he tenido. Ze pena Aratz eta Eneko partidua daukatela. Ja, bueno, irakurri gutuna ea nora joan behar garen. Hiria markatu duen klub baten oroitzapenak eta istorioak gordetzen diren lekutik, iragana eta oraina batzen dituen ibaia zeharkatzen du, bere uretan 11 garaipenen arrastoa eramanez. Joan zaitez Bilboren bihotzean, non iraganeko tituluen oihartzunak oraindik ere entzuten diren eta ospakizunak edozein estadio baino handiagoak diren. Jarraitu korrontea eta ikusiko duzu nola hiria emozioz betetzen den, non zuri-gorrien harrotasunik beti mantentzen den ur gaineaz. Nora joan behar gara? Gabarrera! Begira! Han gabarra dago, goaz! Izugarria! Bagaude ja gabarran, baina non ote dago pista? Sakabanatuko gara azkarrago bilatzeko. Hemen dago! A ber! Zutik, milaka zaleren begiradapean, gizon baten oroitzapena gordetzen du, atea arimaz defendatu eta leienda bihurtu zena. Bere izena konpromiso hitzaren benetako esanahia ezagutzen duten guztien oroimenean grabatuta dago. Ba al dakizu nor ote den? Argi dago, ur atezain bikaina Iribar. Goazen San Mamesera! Han dago bere estatua. Hemen gaude, Iribarren estatuan. Zaila da sinestea, ezta? Denbora guztia eraman gaituen bidea eta hemen amaitzea. Badirudi horrela amaitzen dela, baina zer egingo dugu, ze garrantzia du Iribarren estatuak? Pentsatzen duzu? Nire ustez zeozergatik gaude hemen, baina ez dakit zergatik izan ote da. Agian Iribarrek zerbait esan nahi digu. Zer esan nahi diguzu, Iribar? Zuek, zer ekarri zaituzte? Korrika egin duzue, pista batetik bestera eta amaiera hau bilatu duzue. Baina badakizue, ez da hau kontatzen den guztia. Athleticek sekulako sekretua gordetzen du, eta hori ez du inork ulertzen. Zer, ze sekretu? Klub hau ez da bakarrik garaipenetan edo inguruko ospakizunetan, hau da benetako sekretua. Athleticek bere jatorriari, ohiturei eta nortasunari eusten dio, inork baino gehiago. Ez da soilik tituluak irabaztea, baizik eta zuek sentitzen dituzuen balioak, konpromisoa, batasuna eta maitasuna taldeari eta bere inguruan ari diren pertsona guztiei. Beraz, sekulako sekretua, zure hitzekin kontzientzia hartzen dugu. Ez da tituluek bakarrik egiten duena garrantzitsua, baizik eta taldeak eta zaleek elkarrekin sortzen duten magia. Baina, zer esan nahi du horrek guretzat? Zer egin dezakegu guk zaleak horretarako? Zuek guztiok zarete gakoa, hori da sekretua. Zaleek eusten diotelako taldeari, eta taldeak, bere alderik sakonenean, eusten die zuen maitasunari. Ez da bakarrik futbolak egiten duena, baizik eta zuen konpromiso eta beldurrezko grina. Eutsi, jarraitu eta inoiz ez utzi taldeari. Ai bai Iribar, orain ulertzen dugu. Gure taldea eta zaleak ez dira sekula desagertuko, elkarrekin beti aurrera egingo dugulako. Ah, beraz sekretua da taldearen espiritua. Beti izango gara elkarrekin. Eta hori da benetako indarra. Gora Athletic! Agur Iribar, orain bai, egia badakigu taldearen sekretua eusten da elkarri, eta hori da gure benetako garaipena. Jarraitu beharko dugu bidea, Athleticek sekulako historia idazten jarraituko du, eta gu horretan egongo gara, beti elkarrekin! Athleticen bezala, hemendik Europara! Aupa Athletic!